ni Honeka naiz, Murumen ikastetxean estudiatzen dut, eta 10 urte ditut. Kaixo, ni Eneko naiz, eta Murumendin ikasten dut, eta 12 urte ditut. Mohamed, nondik zatut? Haragozetik. Haragozetik. Zoiturak daukazute herrian? Txerrian jatea, zapia, emakumea zapia buruan jartzea, eta gauza asko. Zer da jaten duzuena? Gehiena jaten duzuena? Kuskus. Kuskus. Eta zer da hori? Ez dakit janari bat berezia. Paisajeetan nola dira? Hemengoak bezala? Bai. Bai. Zenbat jende dago herrian hortan? Izango da 3000 hola. Nire herria. Eta nola dira netxak? Neskak? Etxeak. Etxeak. Ezberdinak, ez dago batzuk daukete pisok eta batzuk ez. Eta han zer dago hemen ez dagoena? Animali batzuk ez daude hor, adibidez txerria. Hemen ez dago? Ez, hor ez dago. Eta gauza. Eta nolako dira neskak? Hemengoak bezala. Bale.